dut 50 urte betetzen dituen azoka hau izen dela, lehendik ere konsolidatu egon da, baina pixkat beste bultzada bat ematea, beste 50 urtien mantentzen dugun eta gorantza egiten dugun liburu azoka honekin. Gora bera asko izan dira, hasieran arazo asko, politikoak eta infraestrukturakoak eta apurkan arazo horiek konpontzen joan dira, eta momentu honetan ikuste dut konsolidatu dagoen azoka bat dela Durangoko azoka, eta nik uste dut euskal kultura munduaren topagune bat bihurtzen dela urtero biltzen den toki bat. Aprobetxatuz jendetza pila biltzen dela momentu honetan Durangoko azokan, beste ekitaldi batzuk ere egoten dira, bai reivindikazioko ekitaldiak, ero bai musika ekitaldiak, eta orduen azoka joen da bere inguruan sortzen beste ekitaldi batzuk. Nik gustatzen zait baita ere hemen parean daukagun eskultura, Bitor Arrizabalagarrena ere, pixkat artearen mundua ere jasotzea azokak. Baita ere urtengo kartelak zumetak eginikoa da, beraz artea ere sartzea azokaren barruan. Esperientzia ona, etorten gara urtero bertora, eta beti egoten da kriston girua, gaur ikusten duzu esen nolako giroa dagoen, jende pila eta ondo, oso ondo. Ikusten dut zentia pilua, beti pilua, aldaketan dirik ez igual hasta gente, igual hasta que yo, igual aurten. Ez dakit, oso ondo pasaten. Gainera, justo diskua kaleratu dugu, 7. diskua txapelpunkena. Punkaren semeak izan dakoa, eta hemen gabiz diska bultzatzen, jai bat egiten, fenomeno pasatzen, gustora gabiz, gustora. Ez dugu topetan ondala gitxetor gara, euskaraz ikesteko liburu baten bile gabiz, ez da egun untopeu, informazioa goaz. Tensoa beti bezala, eta ondo junda. Nik uste guk adibidez hau da, bigarren urtea postu propioa daukaguna, eta lana da, azkenean gure gustatzen eguna da jotzea eta baina, hemen pixkat zirkula itxe egiten da, entzularekin parez pare eta bertatik bertara egoteko aukera daukazu, eta urtean zeharindakoa, elkar banatzeko aukera hori. Urte bete dira diskoa atera zenetik, baina orduan CD-an bakarrik atera zen, eta prestatu dugu alako, kariñoz egindako argitalpen bat da, vinilo gardena eta eko edizio txukuna prestatu dugu. Oso disko berezia da Berritxarrakain ibilbidean, eta oso ondo jendeak egia esan, viniloaren beti da jendeak esaten dugu gaur egun viniloa, eta ikuste guk apusuen dugu azkeneko diskoak eta denborarekin gustatuko litzai duke kasi katalogo osa ere viniloan eukitzea, merezi duelako. Urtero moduan, valorazio oraingoz positiboa, jendean dana, egu ibili da egunero, eguraldiak lagundu digu, eta gaur azken eguna denez, ez genuen esperai beste jende etortzea, baina kontent, oraingoz kontent. Oso ondo, harrituta gaude, zekolak formatu dian, egun hauetan gurekin, eta sanmentako oso ondo jundia, eta oso gustora gaude. Atzo kontzertu auki genuen, platerenean, da jendea abesten ontzan abesti berriak, orduan, oso balorazio honen ematen dugu. Guretzat oso interesgarra izan da, asko saltzeaz gain, batez ere oso ondo, jendeak oso ondo hartu liburu asko gustatu zaio, eta eskartu dute, eta dena, zer azkertzenean hau da, ametsen liburua da preso eta erbesteraturen ametsak liburu handi batean bilduta. Eta, naiz eta liburu garestea izan oso ondo saldu dugu eta oso pozik. Azken da, memoriaren transmisio da, ez da bakarrik lan editoriala baizik, eta nolabait urrengo belaunaldientzat ondare bat uztea, eta oso pozik gaude. Espero genuen ondo, baina izan da hori baino hobe, horregatik ere oso pozik gaude, izan da espero genuen baino gehiago. Eskerrik asko zuei. Durangoko azoka da.